Ba, ba. Bueno, atzaldeon. Atzaldeon da ongi etorri, saio honetara. Nire aldetik lehenengo eskerrak emutia Arizmenditarroi, lantxo hau emutiatik. Eta, bueno, batez be, gaur hemen zuekin parte hartzeko edo zuekin hau partekatzeko aukeri emutiatik. 20. urte hurrena dela eta egiten ari zareten ekitaldixen inguruan edo, Arizmendi ikastola kooperatiboa gaur zergatik titulupeian edo antolatutako ekintza bada. Baten bat kezkatuta urreatu jako ia asmorik ete dukun kooperatiba desegin edo ez zalantzarik ez da horrekin. Así que lasai. Baina bai, gureko eukena da, zuekin zelabait horren inguruko kontzientzia eta hausnarketa pizti ez da. Izaera kooperatiboaren inguruan. Ni lanbidez, kooperatiban dihardut eta kooperatiben inguruan dihardut. Orduan, nire begirada eta nire interesa hortik dator eta hortik jardungo naiz. Baina egiz esan, enkargu honi esker, barriro be ikasi inot. Zuekin be ikasi inot. Eta dana dela, gai honen inguruan, bai konkretuki Arizmendiri begira, baina bai ikastolen errealitatei begira, ezin jot aitatuarik itxi Andoni Mujika, zuen presidente izandakoa, lehendakari izandakoa, eta gai honen inguruan aditua eta gai honen inguruan erreferentzia badana. Berak itxizauen idatzitza testu bat, oso gomendagarria dana. Ikastoletan dihardu zuenok lanean edo ikastolako guraso bazki edo baldimazarie derrigorrez irakurri beharrekoa. Eta oso gutxi gehitu geike Andonik lan honetan esaten dagoenari, ezta? Baina zerbait diferentia eta barrixia zertzearren, saiatu gitzen, eta nik nire interesa bazan, apur bat aztertzen, Arrastateko kooperatibaren esperientziak ikastolekin edo ikastolekiko eukidaben harremana eta ekarpena. Eta horren bueltan jardungo lehenengo atalian edo, 2 bloketan. Eta bloke bakoitzak egiko du bideo bat. Lehenengo zelabait izango da historikoagoa eta saiatuko gara transmititzen Arrastateko kooperatiba esperientziak edo kooperatiba taldeak edo orokorrean ikastolen mugimenduari egindako ekarpenean, hastapenetik, eta bigarren baten ja zentratuko gara Arizmendin, Zibide, Arizmendi eta sorrera prozesu horretan. Lehenengo atal izango da hori, 2 bloketan banatuta, eta gero bigarren baten, gonbidapen batzuk, gonbidatu batzuk izango ditugu hemen, taularatuko diagona gora etorri, eta galdera batzun bitartez, hausnarketa edo partekatu egingo dugu, eta gero noski eukiko duzu aukeria galderak itxeko edo ekarpenak itxeko dena dela. Orduan, hola antolatuko dugu saioa. Kokatu gaitezen, lehenengo atal honetarako. 50. hamarkadetik aurrera, Euskal Herrian, hainbat arlotan gauzak mugitzen hasten dira. Euskari dagokionez, euskal kulturari dagokionez, euskal identitateari dagokionez, egoera ilun samarra da, eta zelabait bide gurutze bat dago. Edo aurrera egin eta bizi iraun, edo kasi desagertu. Eta horren aurrean hainbat erantzun. Arlo kulturalian, artistikoan, eta azten dira sortzen erakundeak edo erakunde mota batzuk. Izan helduen alfabetatzen inguruan, izan Udako Euskal Unibertsitatea, izan Durangoko azoka, izan ikastolak ere bai, sasoi hortakoak, loraldi hortakoak. Eta garai beretsuan, kooperatibak edo Arrastateko kooperatiben esperientzia bezala izendatzen dena edo,
garai hortakoa da, bai, kontestu hortakoa da. Andonik lan honetan dinuen bezala, bi ezaugarri batzen dira loraldi honetan, edo momentu honetan, sortzen diren erakunde edo mugimendu honetan. Bata da sakoneko motivazioa, gogo bat, inkernua. Dala, nolabait, euskerarekiko edo aberriarekiko edo dagoen gogoatik, edo dala justizia sozialagatik. Alfonso Gorriñogoitiak berari galdetu ezkero eta galdetuta segatik hasi ziren kooperatiben historia horrekin, bere erantzunetako bat izatezan, sakoneko motivazioa zela la profunda indignación ética. Eta era horretako sakoneko motivazioak dauz horteiko mugimendu bakoitzaren oinarria. Eta bigarren elementuak ezaugarritzen da, karakterizatzen da honek mugimendu da, zelabait formatua edo formula, eta da ekintzailetasuna eta autoeraketa. Inori begira egon barik, guk geuk, gure behar, desio edo ametsei erantzuna emoti, ezta? Autoeratuz. Beraz, zirkustantzia horrek errepikatzen dira, hainbat fenomenotan garai beretsuan. Tradizio ezberdinetatik etorrita. Andonik ondo azpimarratzen da bezala, ez da estrategia puntual edo koiuntural bat. Ez da momentuan besteik ez dauelako erantzuteko modua. Gure erantzuteko modua da. Nolabait, bada gure euskal tradizioan edo kulturan edo gure denean txertatuta dagoen egiteko modu bat. Autoeraketa eta ekintzailetasuna. Herrigintza egiteko errezeta propioa edo estilo propioa. Eta uste hori importantea dela azpimarratzea. Garai horretan hasiko dira gerra osteko ikastolen mugimendua edo ikastolak sortzen, ezta? Hasieran 6 urtera bitartean, 6 urtetik gora etzalako legezkoa, eta beraz adintarte horretan, etxepetan, elizan inguruko zeretan, lokaletan, zelabait, larremotxian, oso baliabide gutxikin, eta borondate handiz baliabide gutxikin, baina jakin izan zuten aurreratatzen. Eta hor, kontestu horretan, ikusiko duen bezala, orain aurkeztuko dutzuten lehenengo bideoan, Arrasateko kooperatiba esperientziak edo hemen bertako kooperatibek erantzuten jakin eta asmatu zuten. Hasiera batean, modu puntualean, baina ikusiko dugun bezala gero, modu estrategiko batean. Orduan, lehenengo ekarpen edo lehenengo hurbilketa, kooperatibak eta ikastolak zubi hori zertzeko, argudiatzeko, ikusiko dugun bideo bitartez, hasieran ikusiko ditugu Asun Garai eta Itziar Gortu bai, hasierako ikastola esperientziako edo esperientzia konkretu bateko bi testigantza zuzeneko, eta ondoren Javier Paldai, ezagutzen ez duzunentzat Mondrauetarra eta Kajalaurreko Dibizio Enpresarialean jardundakoa zeregin oso berezi batean, eta izango da ikastolen sustapenean. Iñaki bideoa mesedez. Epoka hartan, tokako guraso ebe, azkenien lan asko etxe. Lehenengo... Gustora gainera, etxego, baina... Karo, lana egin behar zan, bai. Dana apurtzen zan, dana konpondu behar zan, denbora guztian horrela. Eta diru barik, eta lehenengo eskoriatzen Jose Arranan moduan, gainera beste askotan, Eleizaren babesean sortu ziren. Gengo zen katekzismo lako gauza batean, ez da?
eta abadea etorten zan noizean behin, bada espada, besteri zerbait ez dugula egiten konfirmatzera, eta ondo konpontzen ginen, berakin, etorten zan, umeak agurt, zer egiten duzue, eta noiz behinka. Eta baita jasoten genuen horrela urtero 2 alditan edo, Guardia Zibilen bizita ere. Eta bien kobraba, jotu zinen zuek? Sorrera nor gehixen edo implikautakoak izan ziren Josune, Iregi, Mario Txistularia, Jose Mari Larrañaga, eta Jose Mari Larrañaga, nik oraindik, oindala gutxi hilda bera gainera, baina beti gogoratzen naz, bera aipatzerakoan, hori ez, zelako aurpegiaz atea jota gelara etorten zan, esaten, hil honetan ezin izango dozue kobrau, baina ia lehenbailen eta koitaba, nik ikusten hauen zelako ratua paseta hauen, ezta? Eta, bai, horrelakoak asko egoten ziren hor lehenengo urteetan, normala. Ni behintzat, andereño moduan eta ikastolako bestiak bai, danok sartu izan gara buru belarri beti danean. Bai, umiekin zereginetan, eta ikastolaz kanpokoetan, herri mailan, ikastolean, herriti sortutakoa da, eta herriko implikazio osoa eduki dau herrian, eta beti hor egon gara, danean, gure orduak ziren danak. Kali beniak hortanaz, ikastola, umigin, nautxizenakin, eta kalien euskeria, eta hortik, gero, nora zoi eze, ze etorzo. Txaten bape zertzen, neuben harturi neuken, edo zer, baina, euskeria, geuri da, dau mantenio da, porque galtzen doia, orduan aurrera. Gero, zongo da. Baina, dirua... Dirua, atera inbiezan, hori da. Arri azpitik, baina atera inbiezan. Zela eta egon? Zelan, suertea, alatabe, hemen kooperatibak pila lagundu dutela. Lehenengo momentutik nik uste dut horre poltza soziala edo hortik, ni beti entzun dut laguntza. Ze Euskal Herriko ikastoletan kuotak eta ez ziren hemengoan modukoak, lehenengotan Eleizaren babesa genuen, baina beti uki dugu kooperatiba edo kooperatibistak. Eta hortarako dirua behar zan. Eta klar, orduen, bankoak inoiz ez daue lagundu olako ekintzak, baina kaja horrozak bez, lehen zeuzen hemen kaja horroz provincial eta kaja horroz municipala, eta gero kaja laborala. Eta, klaro, hiru horietatik desberdina zen kaja laborala. Orduen, klaro, etortzen zidan ezke kreditotxoak, txikinak, baina kreditotxoak kaja laboralai eta kaja laborala denboten zozon, olako taldeai, guraso talde txikinai, lagundu eta abar. Inor ez genuen neuki problemarik prestamo kredito horrekin, eta beti laguntzen jente horrei. 1970ean atara zen Espainiako hezkuntzako lege barria, eta lege barria horretan esaten zen eskolak zen eurrikoak izen behar ziren, orduen, klaro, zorzigelako ikastetxe bat, zan, oso handia. Guk oitxuta betik ezpea parrokisa onduen albeko gela baten ibilitza, inkluso han gela bat etxepeien eta beste gela bat urrengo kalean beste etxepeien zartuta, esan gure dut, banatuta, oitxuta ja guko baina horretan, klaro, egin behar zen, pausua eman eta hasia edifizio bat egiten dabar. Eta orduen,
planteatu zidan, 74 amaieran, Kaja Laboralean montatzea departamento bat, bakarrik, zetozen talde guztiei eskaintzeko bere zerbitzuak neuke hasi nintzen departamento horrekin. Eta, lehenengoa izen zen, topau, Madrilen eta, hemen gauzak, hemen delegazioan inor esan zartzen asunto honekin. Hor presentau dokumentazioa bai, baina gero eurak esaten zauen hori oso gai politiko bazala eta hori Madrilera. Eta, orduen, eurak bilatzen zuten emetik espedienteana Madrilera. Eta, orduen, joan behar zen Madrilera ikusten abere zela mobitzen dan. Eta, hasierak izen ziren, oso gogorrak, hasierak june ministeritzara eskatzen zure espedientea zelan dagoen da. Eta, espulsa guitzen genuen kanpora bieldu eta separatistak eta deitzu eta fuera. Legalizatu baino lehenago ikastolak, jentea bat zauen lanean. Gainera oso gutxi kobratuta, orduen ez zauen kontratu laboralaik eta horik ez zen. 12 paga eta justo. Eta orduen, seguridad sozialak gabe eta zer gabe, zauen kubriduta eta orduen horren zan hitzarmen bat lagunarokin, eta lagunarok ematen zauen kobertura soziala, osasunako kobertura eta osoiek lagunaroen zauen kristun papela hor. Orduen, Kaja Laborala eta kooperatiba movimentua, Mondragon taldea, oindana, eta hori harremana oso estua zeukan, Etxebarria Gangoiti izan katedratikoa, ekonomikako katedratikoa Bilbon unibertsitatean. Bera, ematen zuten udan hilabeteko kurso batzuk, ekonomia buruz, kooperatibismoko buru guztiai. Gorroñogoitia, Ormaetxea, Madrilen bezauen, presidente del Banco del Crédito a la Construcción, zan banko ofiziala, eta gainera banko hura zan ematen zauena kredituak ikastetxeak egiteko, osea, guretako importantea zan. Gure espedienteak ara ailegatu baino lehenago, pasatu behar zan, beste dana, hezkuntzako funtzionario danak, eta orduen, hortarako, baita ere hemen relazio oso nazagoan Marcelino Oreja, Unión Cerrajerako burua izan da urte pila baten. Garai horretan bera zan ministro de Asuntos Exteriores, eta nik behin niri espulsauta delegaziotik, han presentatu nintzanik Madrilen palazio baten, eta antzi ezaguan galdezka Marcelino Orejakin egon deiken, danak niri begira eta zuzintzara, eta nik ditxu nutzen orduen, nimanek izin zein zan idazkaria, bere idazkaria, napar bat, eta esan nutzen ditxu fulanoi, eta esan ditxu, eta arek zan ziren kesu garriba. Eta orduen, nire joan nintzen gora, eta Marcelinokin egon nintzen, bera ministroa izen da, momentu horretan. Eta telefona hartu zauen, ditxu zauen hezkuntzako departamentura, eta esan duzten joateko, ez nola eukiko problemarik. Eta bueltatu noen, danak nirik sustauta begiratzen, eta urdutik aurrera, gauza bintzat mobitzen genuen espedienteak, eta hasi zen asuntua konpontzen. Bitxartean, Kaja Laboralak izauen beste lan bat importantea, eta zan deitu Kaja Horroz provinzialekoa eta Kaja Horroz municipaleko zuzendari nagusiai, eta bai Bizkaikuei eta bai Gipuzkoakoei, eta gero Arabakoa bez hartu zan duzteot. Orduen, eta euri eskatu eurak ere laguntzeko diruaz, hasi ziren poliki ematen, eta gero sartu ziren finantzatzen ere bai Kaja Laborala bezala. Gipuzkoan bat zegoen, 75 zauen federazio bat, ikastolako federazio bat, eta baina Bizkaian urte egon zan, gero desagertu egin zan, Araban ez zegoen ezer ez, eta Nafarroan ere ez.
Eta zehazka ez dago funtzionatu inoz federazio bezala, baizik eta zehazka bera da entidade bat eta handagoena. Orduen guk egin genuen ala, egon lehenengo Gipuzkoako federazioakin, lehendakariaz, eta esplikatu zer egin behar genuen. Eta gero ja, Bizkaian lortu genuen ikastola batzuk elkartu, eta bigarren problema zen, ezaguela dirurik hango liberatu bat behar zen federazioan, gero eurak lantzeko eta beste ikastola guztiak sartzeko federazioan, eta Araban berdin eta Nafarroan berdin. Selezindatu egin zuten eurak persona bat liberatzeko, eta guk egin duena da, lehenengo 2 urte, gure departamentuan bitartez, subvenzionatu 3 federazio horrei, eukitzeko eura posibilitatea soldata 12 paga urtien ordaintzeko 3 persona horiei. Beste problema bat sortu zen, ikastola joan zidan, handitzen, ikastolako umeak edo ikasleak zahartzen, eta horrek behar zuten tekstoak, ez zen tekstoak. Euskal Herriko irakasle elkartea orduen hartu zauen kristonin jarra, horrek ere, izuntetan da, erdi liberatu, 6-7 persona, gai desberdinetan, hezkuntza, matematika, geografia, lantzeko, eta horren kostoa ere, gure departamentutik ematen genuen dirua irakasle elkarteari. Eta orduen, hori joan zen ja injarra hartzen, eta danak ezautzen duzue, saioka eta horri danak, guk horrekin egon kare, lehenengo liburua intzanetik. Eta gero 3. adarra, eta hori ze forma eman. Karo, hemen oso bitxia izan zen hau, azken baten, danak ikusten genuen garbi kooperatiba izan behar zala, baina ze kooperatiba mota. Orduen, karo, ikastolan genuen zeintzuk gurasoak, kooperatibistak. Eta horrela ziginean. Eta irakaslegoa, neko nola oso komprometuta zauen asunto honekin, zauen esan ezabez, eta kolaboratu egin zuten. Baina gero denporakin, pasatu zinean, 77 urteetan, harek esan zuten, eurak irakasle bezala bera, eurak ere gure zagoela izatea sozioa. Eta orduen, lortu genuen behintzat ikastola batzuetan, hasi reglamento erregimen interior baten bidez, estatutuak aldatu gabe, funtzionatzen. Orduen porcentaiak eman behar ziren, pixka bat, pisua, pulso bat. Eta hori, eraman genuen hori zen zen, oso aberatza zen ziren batzardanak, hori egia esan da, baina neko burrukatuta. Poliki hori behia joan da, eta gaur egun hori ez da problema, gaur egun funtzionatzen dauen. Eta inkluso gaur egun estatutuak eta anak onartzen daue olako planteamentuak. Baina hasierak oso eztabaidagarri izan asuntua eta oso aberatza, baina oso gogorra eta 82 inguru desagertu izan, ordurako funtzionatzen zauen Eusko Jaurlaritzako departamentua, eta ez daukuen sentidurik kaja laboralak ematea olako zerbitzuak. Itxi izan departamentua, eta federazioak oso sendotuta zauzen danak, eta estrukturak ordurako sortu zen konfederazioa, zilik ezin iztu, zer ez ez du. Zan aktivismo bat, aktivismo kulturala, euskalduna eta gainera, eta politikoa azkenien. Kai horretan politikoa, aktivismoa ditzela, baina benetan. Bai. Hor bukaeran agertu da bezala labur bilduta, ez da? Galdetu egizio gure burei, espalitz izan kaja laboralak egindako ekarpenagatik,
akaso posible izango zen, ikastolak eta ikastolen mugimenduak bere bide egitea ez da, baina beste modu batien izango zen. Nik uste, ekarpena etzala puntuala izan, baizik eta egiturazkoa eta estrategikoa, hainbat arlotan, finantziaziotik haratago, eta hortik ulertzen du baita, zehatik ikastolak kooperatiba diren, ze izan zitezken beste eredu batekoak, edo elkarteak, edo fundazioak, edo analakoak, koherentziaz eta hemen genekixenagatik edo egiteko geukan moduagatik kooperatiba bihurtu gituen, eta gero, azpimarratzeko bai, zerak, ez da? Interkooperazioaren ideia eraman da materialgintzara, materialgintza partekatzea, pedagogia partekatzea, eta egitura bera federazioak eta egituratzea. Hemen, bideo honetan ez da aipatzen, niretako azpimarratzea dan beste ekarpen bat, eta beste behar bati zelan gure modura erantzun jakon, eta da irakasle beharrai edo garaiko irakasleak nolabait titulu ofizialak ataratzeko behar horri mun jakon erantzuna, eta izen zen, besterik izpalin badu, sortuko irakasle eskola. Irakasle eskola hortik sortzen da, eta izen zen hor ere, ez bakarrik ekajala horrelak, hor esango ularkok edo fagortaldiak edo ekarpen esanguratzu bat inauen, eta naiz eta ez izan munduko leku logikoena eskoitzan irakasle eskola bat itia, leku guztietatik urrin hauelako ordua mintzat, erabak izan itia, beste eraikin bat libre hauelakoan. Baina hemen erabak izan horri be erantzutia, eta hori be importantiz. Orduan, hemen lehenengo blokean ideia hori ustot importantia dela guk ulertzeko geure burua ikastolak zatien kooperatibak eta arrasteko kooperatiba esperientziak inauen ekarpen kualitatibo importantea. Bueno, bigarren atalera. Hortaz, bailara hontan, esan digun, logika horretatik, Euskal Herriko gainontzeko ikastolen logika edo sekuentzia horretatik sortutako hainbat ikastola ditugu edo genituen. Bergaran Arantzadi, Oñatin Txantxiku, San Francisco Xavier Mondrauen, Atxabalta Loramendi, Joseran Eskoitzan, nolabait hortik, korronte horretatik edo zertutakoak, ikastolak. Baina, beste logika batetik, logika kooperatiboago batetik edo arrasteko kooperatiboen esperientzian logikatik, beste ikastetxe batzuk be sortuta eusen ordurako. Lehengoa eskola profesionala, Eteo edo Oñatin enpresagintza eskola, irakasle eskola aipatu dugu, Almen, umezaintza, ezibide bera erakunde bezala guzti horren inguruan, orduan badagoela hezkuntzaren instituzionalizazioan egituratzean edo estilo propio daukan beste mugimendua paraleloan, eta gero molitzake baita hemen beste elementua Sanbiator zana, gero aipatuko duguna, eta hau ikastetxe religioso bat izan da, baina bilakaera badukana ezibide lagunduta eta bai euskalduntze prozesuan eta bai kooperatibizatze prozesuan. Eta momentu konkretu batean, guzti horrek bateratze prozesu batean sartuko dira. Eta hor, papel ezinbesteko eta importantia duka, ezibidek. Guzti honi buruz argi apurtxoa gehitxu eta informazio gehitxu zertzeko, beste elkarrizketa baten bitartez, zerakin, Feliz Ormaetxeekin eta Txaro Iraetekin ongitzen, eta bigarren bideo bat ikusiko dugu hau dana hobetu ulertzeko. Gauzamare esaten zuen, beharrak batzen zaituela eta ideiak banandu. Batez ere ideiak politikoak eta esaten zuen.
eta Arimendi sortu zuen beharrak. Gure arteko liskarrak eta diferentziak eta kompetentziak eta baztertzeko helburuarekin. Bai, eta ez bakarrik Arimendi ikastolaren kasuan, sorreraren kasuan, baizik eta nik uste Bailaran egon zen hezkuntz mugimendu osoari lotuta edo begira, garrantzi oso handikoa izan zela hezibide, deitzen genion gu, hezibide egotea. Hezibide zen elkarte bat, elkartzen gintuena Bailaran geunden, Bailaran eta Oñatin ere, geunden hezkuntza kooperatiba guztiak, ezta? Baina suerte hori geneukan, ezta? Geneukala hezibiden pertsona batzuk ikastetxe bakoitzetik kanpo zeudenak, ezta? Feliz, beraien artean, Feliz, eta sensibilidade horretatik, ezta? Motor bat eduki genuen, ahuldade horretatik, indar bat sortzeko, ez da? Funtzean hezibidek zan kooperatibak, hizkuntza munduko kooperatiba sortzeko. Sortu zuen ETEO, sortu zuen irakasle eskola, importantea irakasle eskola, lehenengo unibertsitate mailako eskola bat euskera usean irakasten zuena, eta hori sortu zen eskola politeknikotik, Jose Maria sortutako eskolatik, eta hain zuzen Jose Mariaren espiritutik sortuta. Ni jubilatu nintzen hilean, 2003an, otsailean, ospatu ziren ikastoletako batzar nagusiak. Eta hile hartan, gehiengo handi bategatik, eta hori da nik azpimarratu nahi nukena, ze gozea zegoen proiektu aurrera eramateko, 90% gora, baietzak izan ziren Arimendi sortzeko. Erakundea dira gauza bat, ez da? Baina gero erakundeetan egon behar dira pertsonak ere. Eta pertsonak desberdinak gara danak. Baina han geneukan Feliz, eta Felizek eukiduen ezaugarri bat izan da beti ere, oso etorkizuneko ikuspegia izatez zeukana, ez da? Nik uste dut oso desberdinak ginela. Kulturak, bakoitzak geneukan, sortu ginen era desberdin batean, ez da? Nik esango nuke, han elkartzen ginen zentroetatik ikastola, benetako ikastola, bizi zuena ikastola, eta sortutakoa ikastola bezala San Francisco Xavier zala. Eta almen berri zen, kooperatiba moduan sortutako ikastetxe bat. Eta berak esan duen moduan, kooperatiben printzipio barruan eta nolabait hasitakoa eta hezitakoa, ez da? Orduan, beste ekarpen bat egiten zion taldeari. San Biatorrek egiten zuen bezala, zan zentro pribatu bat, trajektorian hezibideri esker ere bihurtuta zegoena, ikastolan eta kooperatiban ere bai, baina beste kultura bat zeukan, zalantzari gabe, eta umezaintza, umetxoak zaintzarekin zan ere oso aurrerakoia, baina lau kultura guztiz desberdinak, bakoitza maite genuen eta uste genuen gurea zela, nik ez dakit hoberena zan, baina gurea zan. Eta ez genuen galdu nahi inondik ere, guk egindakoa eta gu baina hain ona sentitzen genuen hori, ez da. Eta Felizek elkartzen gintuen, ateratzen gintuen ohiko lekutatik, leku edo ohiko girotik, eta aste bukaera baterako edo eramaten gintuen, eta egon ginen brina zen, gogoratzen dut oso ondo,
aste bukaera edo egun batzuk pasatzen, eta gero, eta nik usteetan erabaki zala azkenean zarautzen, Antoniano zen. Zarautzen. Ara eraman gintuen ja, eta bueno, ja erabaki genuen, pausua ematen genula, eta ze pozik, nik uste kapaz sentitu ginenean ja, eta pausua eman genuenean, nik gogoratzen dut, sentimentu hori, momentu honetan ja, bat gara, eta gara bailara hontako ikastola, bakarra, gara bailara hontako kooperatiba ikastola bakarra, eta gure identitate hau da orai daukagun punturik sendoena. Gure izaera bihurtu behar zen gure kalidadearen gakoa. Benetan ikastola lortu behar genuen izatea, eta benetan kooperatiba integral bat, nun bai irakaslegoa, bai gure ikasleak, izango zituzten bizipenak, gogoratzen dozu, nahi genuen koherentziaz handiak izatea, ez? Nire esperientzian ikusi gauza bat. Kontu ekonomikoak batera jartzen ez diren bitartean, ez dago batasunik. Orduan, kooperatiba, bigarren graduko kooperatiba izkinean artien, bakoitzak zekan bere aurrekontua, eta orduan, kontu guztia, bat egin arte ez dago batasunik. Nik hori dakatosun garbi. Eta, balortu guen lau proiektuetatik bat egitea. Arizmendi ez zuen existituko ezibide barik eta feliz barik. Gu lortu behar dugu garen, gara ikastola kooperatiba. Egiten dugunaren, eta guk egiten duguna da hezkuntza proiektua, eta nola egiten dugun, gure antolaketa, gure lan egiteko moduak, hiruron artean garena egiten duguna, eta nola egiten dugun, koherenteak izan behar gara. Eta hasieran hezkuntza proiektua, geneuzkan esango genuke aurreko eskemak oraindikan, eta hor 2006an, 2007an, UESitik etorri zitzaigun, ikastaro bat egin zutela, Rafael Cristobalekin, guztiz interesgarria zala, eta Arizmendi ikastolan ezagutu behar genula hori, eta, antolatu genuen talde bat, nun, inkorporatu genitun, eta funtzionamendu unidadea deitzen genizkion, HH, LMH, bakoitzetik ordezkari batzuk, zuzendari guztiak, danok, eta egon ginen urte bat, Rafaelekin, gero, konfiantzaren pedagogia izan denaren oinarriak eta teoria ezagutzen. Ez genuen behar izan ia pensatzerik. Hain liluratuta gelditu ginen eta hain bat zetorren konfiantzaren pedagogia, umearen gan konfiantza esan behar dugu, pertsona kooperatibatik, dana bat zetorren, ez da? Orduan esan genuen, hau da gure proiektua, hau da. Bai, nio hain etortzen az urtero batzar nagusira. Eta ze harro zetitzen az. Bai. Oso. Ikusten dut, laguntu zenun zehozer sortzen, hobetzen di joala. Seguro. Nik ikusten dut, hobetzira di joala, batez ere mantentzen dela oinarrizko gu aitortzen genituen oinarrizko baloreak. Euskaldun izatea, kooperatiboa izatea. Eta langileak implikatuta aipatu du txaro egotea. Ze importantea da hau. Hau ez da gurasoen kooperatiba bat. Hau ez da, ez dakit ze erakundek daukan ikastetxe bat. Ez, danok gara. Printzipio hau, 3 gauza. 3 dira hemen agintariak.
gurasoak, irakasleak eta kolaboratzaileak. Hau da, eredu bakarrak. Hori oso importantea da, beti azpimarratu izan dut honen garrantzia. Zan edet, ez da batek agintzen dagoena, baizik eta hiru, eta kontrastatu egiten da. Denen interesak mai baten gainien jartzen dira, han diskutitu egiten dira, Kontseilu Errektorean diskutitu egiten dira, eta, bueno, konsensu baten edo gehiengo batek hartutako erabakia denontzat da ona. Hori oso Eta nik uste importantea da. etorkizunari begira ere, gazteei eta jakin behar dela ikastolan komunikatzen integral horren garrantzia. Nik uste ez dan, galdu behar ez dan zerbait dela. Bitu txaro, nik askotan izan dut, esplikatzerakoan, eredu hau ez da sekuran santan dudan jarri. Eta ona dalako, benetan ona dalako. Oso ona da. Eta ez da galdu behar. Eta galdu behar ez. Ba, oin hobetu ulertzen duzu hasieran esan duten, ez da? Segatik ikasi duten gauzak, oso mamitzuak izan dien elkarrizketak bi bideoetan aukera, nik bintzat aukera eukidotelako, ezagutzen ez nituen gauzak ezagutzeko bai. Azpimarratzeko zera hori, ez da? Arizmendiren sorreran, lau kultura, lau egiteko modu, aipatu dugu lehen, San Francisco Xavier nundi datorren, ikastolan zeretik almen, kooperatiba eta hor, Kajala Ularko bera edo Fagortaldiaren zera, lehen astu gat esatea baina umezaintza bera, lehenengo haurtzaindegi laborala estatuan, eta hori be, kooperatiba egintzan esparrutik, eta zera, San Biator, ikastetxe edo ikastetxe religiosoen tradizio hortik. Eta gero, lau errekatxoi bai edo gurezu horrek danak bateratzea eta etzan erreza izan. Eta hor, hola hausnarketa bezala, ze garrantzitsua, ez da, egotia ezibide bat, barruan baina kanpuan aldi berian, nahikoa distantziakin eta sistema osoarekiko ikuspegi estrategiko hori garatzeko gaitasunaz, ez da? Eta lidergoa bai, pertsona batzuen lidergoa hori aurrera ateratzeko. Ni suposatzen dut, olako egoera, olako aldaketa batek berez dauzkan inertzia guztiak einditzeko hor energia asko sartu behar izango zala. Eta, zoriontzekoa horre eginjako lan ez da. Txarok oso ondo aipatzen da momentu batean, jazta, uztartze organikoa egiten danean, erakundia, montu dugu. Eta montatzen danean erakunde hori gauza batzuk nahiko garbi dauz. Nola antolatu, kooperatiba izateruzkoan eta abar, alderdi instituzionala, gero alegin bat edo lan handiz izan, kudeaketan ikuspegitek eta antolaketa eredu koherente bat garatzen, baina, dana dalako batik, hasierako inertziagatik eta abar, nolabait, arlo pedagogikoan, ez zegoen olako argitasunik, ez da? Berez, aparatua hor bertan hauen, hau da, ikastola eta kooperatiba, pedagogia eta autoeraketa. Berez hori, baina faltazan beste zozer, eta, gure Rafael Lagunan elkarpenak edo arek emundako argixak lagunduta eta ari heldu eta orduan ez ezaguna zan territorio batera sartzeko, ausardi euki hauen, garaiko lantaldi esker, hasi zen egiten ibilbide bat, ez da, hasieran 2009 HH aurre hezkuntza arloan, hainbat aldaketa edo eraldaketa ekarri zituen, goratzen duzue, espazioak eta ez bakarrik espazioa, baizik eta umia bera eta umien garapena eta esku hartzea ulertzeko modua, eta gero aurrero ja zabaldu zen etapa guztietara.
Eta zelabait, 2015 edo, nolabait lortu zen, Arizmendi guztien etapa ezberdinetan, danok, antzera ulertzea, marko berian edo marko pedagogiko berian, pertsonia ulertzeko modua, pertsonian garapena eta esku hartzea, ez da? Eta horri, dituzeta zuen konfiantzaren pedagogia. Zelan jokatu edo garbi geratu zen, baina hurrengo pausu izen zen zertarako, ez da? Nolabait, zertarako lan egin edo, ze lortzeko. Eta horti datorria hurrengo garapena eta gaur egunean buru belarri zabitzen dago, ez da, pertsona eredu jakin bat ezertzeko. Eta hor konektatzen dugu berriro kooperatiba gintzarekin. Ze hautatu duzuen, ez? Pertsona eredu horren ezaugarri importanteetako bat pertsona kooperatiboa da. Bueno, nik bai zoriondu nahiko nituzke tarte guzti horretan Arizmendiren gobernuen eta zuzendaritzan egon zarien edo zareten jende guztiak ze ibilbide honek merezi dau aipamen hori ez da? Ausardiagatik eta egindako lanonagatik. Eta bukaeran bai Felixen modu baten eta Txarok beste baten aipatzen daue ze importantia dan eta ze importanti izango da. Etorkizunera begirabe, Arizmendiren ikastola eta kooperatiba bixak batera izatean eta izaera hori garbi eukitzearen eta izaera hori transmititzea eta horren inguruan danok ahaldundu eta horren inguruko kontakizun edo errelato bat lantzia ez da. Modun baten esaten da Felixek, hau da eredu bat beti funtziono da bena eta beti funtzionoko da bena. Nolabait, autoeraketaren paradigma, lehen aipatu dugun tradiziotik, bada zerbait, ez bakarrik historikoki, balixoki da bena, baizik eta etorkizuneko paradigma bat bada, eta uste dut hori, zelabait jakin bihula transmititzen ikastola kooperatiboaren zera hurrengo belaunaldi ez da. Arizmendiarritak berak nolabait definitze zeban edo erabiltze zen paradigmatik, ez da? Pertsona kooperatiboa, komunitate kooperatiboa. Pertsona autoeratua, komunitate autoeratuago baten. Eta logika hori etengabe elikatu eta transmititzen jarritu eta berrasmatzen kontestuak eraldatzen doi zelako, ez da? Apurat erronka, etorkizuneko erronketan edo erronketako bat hori izango da. Baina, bueno, ez nahiz aurreratuko. Zehoi galdetuko zuet, zeintzu den etorkizuneko erronkak, eta hori da momentua, gonbidatuak ona gora etortekoak, mesedez. Hasiera batean lau lagun etortzeko zia, baina azken orduan, osasun kontu batik, Maialenek ezin izan dago etorri, eta, nire eskerretik hasita, Ester Merino, lan bazkidea, formalki orkestuko zituen, lan bazkidea, Leire Okarantza, bazkide laguntzailea, edo bazkide laguntzaile baten ordezkaria, eta Mikel, guraso, esan da, bazkide, erabiltzaile edo, guraso bezala edo, hemen parte hartuko dena, bale? Orduan, labur, lehenengo eta behin, bakoitzak zeuen burua aurkeztu, zein izan den zuen ibilbidea edo harremana Arizmendi kooperatibarekin, eta ze harreman duko zuen kooperatibarekiko, eta kooperatiba gintzarekiko, adibidez. Tokatzen jat. Bai, tokatzen zaita astea. Inigok esan duen bezala, Ester Merino naiz, nire lan ibilbidea San Biator ikastolan hasi nintzen, orain urtetxo batzuk, eta lehen komentatzen esan dut, justo sartu nintzenean, uste dut kooperatiba bihurtu berri, orduan izan zen.
egindot lana hasi nintzenian 6 urteko aurrekin, eta etapa guztietatik pasatu naiz. Momentu honetan 16-18 urteko gazteekin ari naiz lanean. Gaur egun Arizmendik dituen gune desberdinetan ere egondan hau. San Biatorren lehenengo, Arimazubin, Almenen, Gaztelupen oin. Eta lan desberdinak egin ditut, kooperatiba barruan irakasle, koordinadore, zuzendari, arlo desberdinetako ardura, eta hori izan da pizkatxo bat ikastolan eukidoten ibilbidea. Eta kooperatiba gintzan, nik uste dut ez dakit, hasi naiz pentsatzen lehen, eta esan dut, etxetik hasi naiz. Ama kooperatibista, aita kooperatibista, anaia kooperatibista. Hori bizi izan dut, nire bizitzaren parte bada, eta herrigintzan, Arrasaten, Aeden, Txatxilipurdin, gogoratzen dut, Arrasateko telebistako sorreran ere, herri mailan egindako lanetan, hor ere ibilitan hau, hori izango litzake. Erto, eskerrik asko. Leire? Atzaldeon. Ni Leire Okarantza naz, eta Almeneko ikasle hoia eta guraso gaur egun, Arizmendiko guraso, baina mai honetan eta gaur hemen, Fagorreko ordezkari, Fagor taldeko ordezkari. Urte asko daroi, eta Fagorreko ordezkari moruen Arizmendiko kontseio errektorien, baina aurretik beste batzuk egon ziren, eta hemen ez, historian kontakizun nahindan honetan, Fagor taldie bai izan da ez, hezkuntza mugimenduaren sostengatzaile esango neuke, ez da? Sostengatzaile ez bakarrik finantziazioei dago kixonez, bai? Fagor taldiek, bere gizarte funtzen banaketa, untxe lankikin ikerketa bat egin barri dugu, apur bat historia jasotzeko, ez da? Gure funtzaren banaketaren ingurukue, eta 70 eta 80 hamarkadan, 80 gora bideratzezan hezkuntzara, ez da? Ulertzezalako, bai enpresa antolatzeko modua eta bai hezkuntza ziela palanka nagusixenak eraldaketarako, ez da? Gerora ezibiden bebai, eta lotura nik uste dut zuzena izan dalaka. Eta ez bakarri finantziazioen ikuspegitik, aipatu dau Felizek bebai, ez da, gidaritzan, ez da, hori da uste dut bere izgarrixetako bat. Finantziazioaz gain, hezkuntza proiektu honen gidaritzan bebai, zuzenien parte hartu izan dagoelako, bai? Hortxe. Eskerrik asko. Mikel. Atzaldeon, ni guraso moruan hau hemen, Mikel naiz, eta niretako bukaeran aipatu da konfiantzaren pedagogia markoa, eta Rafael Cristobal, eta hemen Arantxa, Maia, eta pertsona batzuk ikusten zaituztet, martxan ipin izan guraso eskola, orduko guraso eskola, niretako izan zen inflexio puntu bat, hor, ni pertsonalki aldaketa bat ikusi nauen, nigan, etxian, familian, seme-alabekin, eta hor hartu nauen pizkaba kontzientzia, zelan nire ikastolako parte nintzen, naukala zer egina ero ilusioa eta nahia ekarpen egiteko ikastolan, eta, hain motiotan abilen, guraso ordezkari moruan voluntario aurkezten nintzela, zieratan, eta hor guraso bilerak ero egiten dozuenian irakasliok eta guraso be izaten da gai bat ikasturte hasieran aber zein dan ordezkari, bastante, eta nina hoenetan, ordezkari. Orduan, hori be, eta gero kontseillo erretorioko parte izan nahi. Hori, guraso eredugarria, kooperatibista. Bale, lehen aipatu dugu, ezta? Gaur egunean, ikastola eta kooperatiba izatetik, ikastola kooperatiboa modu kontzientzean garatzera, salto egin nahi dugu edo horretan sakondu nahi dugu, modu kontzientean. Ester, zerk egiten gaitu ikastola kooperatibo edo gure jardun edo zuen jardun pedagogikoan. Zuen egunerokoan, zek egiten dugu zuen jardunean ikastola kooperatibo. Bideoetan ikusi dugun, lehenengo aipatu nahiko nuke, Arizmendi bera bere sorreratik da kooperatiboa, lankidetzati sortutako ente bada, izaera propioa duena.
Eta horrek markatzen du gure funtzionatzeko modua esparru guztietan. Antolaketan aipatu dugu, antolaketa izan leke ez ardurak banatzeko moduan, baina baita ere lana egiteko moduan orduan. Sorreratik hor daukagu, ezta? Baina gero gure jardun pedagogikoan, gure iparra, momentu honetan zuk lehen aipatu duzu pertsona ereduaren definizioa da markatzen duena gure zertarako egiten dugun lana. Nola egiten dugun? Konfiantzaren pedagogiatik edan dugu formatzen eta ikasten jarraitzen dugu. Hau etengabeko bidea da, etengabeko ikaskuntza. Baina horrek markatzen dau gure eguneroko lana. Eta nola definitu dugu, nola definitu genuen pertsona eredua? Modu kooperatiboan baita ere. Bai bazkide langileok, irakasleok, bai gurasuok, erakunde laguntzaileak, denon artean definitu dugu zertarako nahi dugun gure hezkuntza eredua aurrera eramatea, ez? Eta adostu genuen, ikusi genuelako horrelako pertsonak behar ditugula eta horrelako pertsonak garatzen lagundu nahi dugula, ondo txertatu daitezen, eraldatu beharko duten gizartean, ze hori da gure funtzioa, ez? Eta analitiko kritikoak, barne sendotasuna duten pertsonak, eraldatzaileak, euskaldunak, hurbilak eta empatikoak, kooperatiboak eta sortzaileak. Eta hori definitu dugu elkarlanean. Orduan horrek ja markatzen daue gure egunerokotasuna. Ze horri erantzuteko konpromisoa daukagu. Eta horretarako ezinbestean erabakiak hartzen etengabe egon behar dugu. Ze gauzak nahi ditugu aurrera eraman. Eta guk hartzen ditugu erabakiak kooperatiban, elkarlanean. Daukagu nora nahi dugun edo nahiko genuke heldu, edo noruntza nahi dugun jun, eta daukagu autonomia erabakiak hartzeko, eta hartzen ari gara, arlo pedagogikoan. Gure funtzionatzeko eta antolatzeko modua propioa da. Batun martxan jarri dugun prototipoan, IEM-ak ikaske eta esperientzia desberdinak modeluak definitu ditugu, erantzunkizunez hartu dugu erabaki horiek, arriskuz, baina arriskatzen ez dena gaizki edo zail egingo du aurrera. Orduan, horretarako guzti hau aurrera eraman alizateko ezinbestekoa da tresna bat, eta tresna da daukagun kooperatiba. Baldintzak ipintzen dizkigulako horrela funtzionatzeko. Orduan, egunerokotasunean dauko eragina. Oso ondo. Mikel, eta antolaketan zerk egiten gaitu ikastola kooperatibo gurasoek zein rol jokatzen duzue ikastola kooperatibo horretan? Horrenik esango nauke bi puntu bero dauzela, bata komunikazioa, informazioa, eta bestela organuetan parte hartzeko aukera, eta bestelako batzordetan. Orduan, informazio eta komunikazio aldetik, hor ikusten dutena da, aukera, guraso moruan jasotzen dugu informazioa gune desberdinetatik, aukera daukagu formalki, informalki gertuko pertsona dira gunetako irakasleak, zuzendariak, gertutasun hori somatzen da eta komunikazioa irekia da. Orduan beti daukagu aukera proposamenak egiteko, ero proposatzen dien gauzetan parte hartzeko, ero ekarpenak egiteko, gero organuetan parte hartzeko aukera daukagu, guraso ordezkari moduan, edo kontseilu errektorean, partaidetza sozialean, ero gaien arabera, beharren arabera sortzen diren beste batzorde, euskeran gaia izan daiteke, ero oin beste gai bat telefono erabilera eta holako kontua diala sortu daiteke batzorde bat gai hori lantzeko, ero jai kontua diala, ero azkenean aukera da nahi beste eta alde hortatik irekia eta eskura daukagu. Gero parte hartzen duzun organuen arabera erabaki maila desberdina da,
erabakitzeko aukera eta gaiak be batzutan desberdinak ez da, baina bideratzeko aukera beti dago. Zenbateraino uste dut diela konstiente gurasoak kooperatiba integral batean dauken erabakiak hartzeko gaitasunaz batzar orokorrean eta euren ordezkaritzan bitartez gobernu organoan, kontseilu errektorean papel hori jokatzeko edo garatzeko? Nik uste dut jakin badakigula danok, beste gauza bada, zuk aukizaiken nahia gai baten sartzeko eta parte hartzeko edo ez, ezta? Orduan, hor ikusten du diferentzia ez jakintasunean, ez dakit, saldu duten igual galdetu doztasuna, baina, bueno, pizka bat hortik ikusten dut, ez? Gero gure bizitza beda, pizka bat, bakotxa bere gauzetan, tal, hor, ez nahi zola larri luzatuko, baina, bueno, nahi bat baldin badakozu gai baten inguruan, beti dakozu aukera muturra sartzeko baten edo bestian. Hola ikusten dut. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko. Leire, eskualdeko erakunde kooperatibo garrantzitsu bateko ordezkari bezala hau hemen, naiz eta guraso bazkide edo erabiltzaile bezala egon ziken. Fagor taldeak Arizmendik ze ekarpen egiten dut oso elkarre? Sarri gure kooperatibetan galdetzen dago jentiek, ez? Eta Arizmendin zer egiten dugu kontseilu errektori nondi dugu, ez? Sanleke garai baten, ez? Beharrak asko ondixoak ziela eta kontsolidazio fase bat bizi izan dugula, ez? Hezkuntzaia, antolatuta dau, ez? Hauko bere egiturak, bere finantziazio biriek, ez? Eta gaur egun zein da zeintzu, ez da? Fagor taldiek, berak talde izatea dauken zeintzu bera esango nukenik, ez da? Fagor taldiek zeintzu bat baldin badauko, da dauen gizartien, dauen komunidadiei ekarpen bat itetzela pentseti, ez da? Kooperatibak industrialak die, guriek negozioak dauki, zailtasun askokin, eta buruko min askokin, ez da? Baina talde izaerak emute utzo indar bat, eta emuten dago indar bat gure bokazioa jarraitzen dagoelako izati bizigaren eskualde honi ekarpen bat iti eta gizartiek dauken erronkai erantzuti, ez da? Eta bokazio horretan, inguruen daukoun hezkuntza sistemarekin, elkarrekin erronkai erantzutie, bada guretako zentzuzko erantzun bat. Oso. Oin, zera, saio librean. Etorkizuneko erronkei begira, Arizmendik ikastola kooperatibo bezala, zeri erantzun biharko leuskio? Etorkizuneri begira. Nolakoa izango da etorkizuna? Ezin dugu zaila egiten zaigu irudikatzea 10 urte barru nolako ingurunean biziko garen, ez? Hain azkar doia aldaketak, nik uste dut erronka hondixena hor euki beharko edo eukiko duela Arizmendik, ez? Orain arte bezala, gizarteratuko diren pertsona hoiek, gizarteratuko diren gazte hoiek, izan dezaten momentu horretan beharko den prestakuntza, beharko den jarrera, egongo diren, kanpuan egongo diren beharrei eta erronkei erantzuteko. Eta ez da erronka makala. Ze gainera, oin bezala, egin beharko dugu asti lanak. Aurreratu egin beharko gare. Eta aurrebista horretan, alegin guztiak egingo ditugu asmatzeko. Eta espero dezagun, asmatuko dugula, edo aldan eta geixen. Baina hori izango da niretzako erronka haundixena, hain azkar eraldatzen eta aldatzen ari diren, edo ari den gizarte eta danetara, ez daukagu besterik. Ze gu nolabait horretara jaio ginen eta horri erantzun beharko diogu. Orduan horrek derrigorrez ekarri behar digu etengabeko berrikuntzan egotea. Ezin gara lokartu.
horrek daukan guztiarekin. Formatzeko beharra, erne egoteko beharra, animoso egoteko beharra, gazte sentitzeko beharra beti, ze gazteekin gaude, eta nik printzipioz esango nuke hori da, daukagun etorkizunari begira erronka handixena. EPS oso luzien errealitate berri baten aurri neongo garela esaten dago, ezta? Arlo guztietan. Eta gure kooperatibetan egunero elkarrizketak egiten ditugu, pertsonal sailetan, kooperatibetara, proiektuetara pertsonak lanien hasi daitezen, ezta? Eta Esterrek aipatu dauen definizio hori da, hautaketa prozesu guztietan eskatzen duguna, ez? Prestakuntza teknikue ixe bakarri oinarrixen, ezta? Baina beste gauza batzuk die momentu honetan, ezaugarri batzuk pertsonetan balixuan jartzen dienak. Eta orduen, elkarlan honek aurrera begire be, segurazki zentzu gozu eduko, ez da, gure ikuspegitik. Hola, beste zerbait igual aipatzearen guraso moduan ero, guraso eredu, azkenean kontuan hartzea, guraso eredu desberdinak, inklusioa, anistasuna, pertsonan osotasuna, hori berez, markoan dau, baina, eta gizartearen beharrekin bat egitea, begirada irekia, eta denok ikastolaratuko gaituena izatea, ezta. Eta berez hori badako, Arizmendik, orduan, bada jarraitzea, komentatu duzuen moduan, aurrera begira horretan, etorkizuneko beharra erantzuten. Bueno, oso erronda zabaldu horretik, batematek galderarik egin gure baldin badau, edo bere iritzi emon, bai itxi gurako neuke atal hau, lehen aipatu duten Andoni Mujikan testuan, berak etorkizunera begira Euskal Herriko ikastolentzat, ez konkretuki Arizmendintzat, aipatzen dituen erronkak, ez da? Lako zerrendatxo bat ditzen dut, uste dut interesantia dira, bat datoz zuek izan dakoekin, ez da? Goratu, Euskal Herriko ikastolei begira dabil eta lehenko esaten dago, langileek hezkuntza kooperatibaren jabetzan parte hartzea. Hau da, kooperatiba integraletarantz pausua ematea, ez da? Nolabait, ereduan sakontzen beste urrats bat bezala planteatzen dago, hemen gurean Arizmendin egina dagoena, eta familia, langile eta bazkide laguntzaien parte hartzea indartzea. Nolabait, gutasuna eta guretasuna indartzea. Hori lehengo idea bezala, erronka. Bigarren erronka bezala aipatzen dago ikastoletan hezkuntza unibertsalerako eskubidea bermatzea. Ikastolen paradigma kooperatiboak eta justizia sozialaren printzipioak dardar egingo lukete eskubide hori zainduko ez balitz. Nolait, kolokan egon lirateke eta kontestuak eta baliabideak eta eukiditzakegu nolait zailtasun asko, baina asmatu beharko genuke horri erantzuten. Hori da berak aipatzen dagoena. Urrengo aipatzen dago eraldaketa pedagogikoa, berrikuntzaz haratago. Ikasten jarraitu, moldatzen jarraitu etengabe. Urrengoa, urrengerak ez daukaz, importantzik, beste bat, euskal nortasuna, euskal identitatea bizi berritzea. Lurraldea, kultura eta hizkuntza. Beste bat, komunitatearekiko loturak sendotzea. Gizartea eraldatzeko proiektuak bultzatzeko beste erakunde batzuekin lankidetzan sustatzaile izatea. Eta azkenik, aipatzen da beste puntu bat, ezberdina, irakaslei buruzkoa, gaikuntza eta gaitasun maila, bokazioa eta motivazioa eta gizartearen errekonozimendua lortzea. Lehen esan dututen bezala, interesa dukusunok interneten modu ezberdinetan lortulik eta merezi daben, eta ustot beharrezkoa dan, irakurtzea beharrezkoa dan testu bada hori. Eta beste barik, zabalduko neuke oin txanda, ez dakit, batematek galderarik, ekarpenik, egin gureko balau, gurosunak eskua jaso eta mikrofonoa batez bi mikrofono duzko, así que... Ez gara, ziko gela bezala, abez, zu. Patxi, tranquil, lasai gatu zare? Patxi, lasai gatu zare? Vale.
DBH 3 lauko ikasleek egiten duzu. Lotzatuta hor. Bueno, garbi geratzen da. Bueno, nik, norbait animatzen da bitartean. Neukan beste erronka bat ere. Irten da, eta zuk igual komentau dozu, baina botain biotez. Nik uste ikastolak aritmendi baukagu etorkizunera begira beste erronka igual barruruz gehiago begira bihotzeruntzez. Eta da, nundik sortu ginen, nola egin dugun bidea eta nola jarraitu dugun hori ez dadin galdu eta transmisio lana. Nik uste dut hori oso importantia dela. Gure egiteko moduaren arrazoia edo zergatia edo azalpena hortan datza. Eta gaur egun uste dut baita ere igual da pendiente daukagun arlotxo bat, ez? Eta erronka bezala ere nik uste dut hori jarri behar geniola gure buruari. Uste gaurko saioan helburuetako bat be hori bazala, ez da? Zelbait transmisioan, Nik uste lehen kooperatiban eta gure egiteko moduaren baloreak eta nik behintzat horrela jaso ditut etzetik. Baina somatzen dutena da, geroz eta gizartean hitzagoa, kultura aniztasun gehiago hau daukena, igual bizi ez duena, eta ezin du transmititu, orduan agian testigu hori gu jaso behar dugu, baita ere, transmisio horretan. Bat ados. Zuepe bai? Alderarik, Aitor? Ez? Petzo joat eskua jaso zulatea. Bueno, Ana, mikrofonoa. Zuzitza, lehendakari ordia. Sakatu diozu eta argi gorri bat piztu beharko litzake. Bai. Bueno, nik aprobetxo biot hau lotzeko oingo momentu hau aurreko hitzaldizan sortu zen beste batekin. Pertsona eredua bada gure iparra, hori barru-barruti sinisten dut. Baina transmisioa da beste bat. Beste hitzaldizan berdin bukatu zen. Beste hitzaldizan ikastolan gain, beste eragile askon gain bebai. Baina ikastolan gain jarri zozkoen egiteko bat zen transmisioa lana hizkuntza kontuetan eta hizkuntza eta gure kultura eta gure euskal izaeran ingurukoa. Eta hemen berdin bukatzen gabeitz. Orduan behitu ze lan importantia daukon, zelako leku interesantia daukon, ze importantia garen, eta zelako lan abeiratza eta ederra daukon itxeko, ez da erresa, Seguro irudikatzitxozu ikasle batzuk eta esatu zuen, honeiz zehose transmitituteko, arzela itxen duen. Baina leku politxe dauko, lan politxe dauko aurrien. Da, behitu, bintzat lotura lan txori gure naban itxie. Eta gero, inigok moduan, gaur ikusi ditudan gauza asko nik enekixen, da ostras, hartu jatunkidura bat? Ze lan aberatza indan. Ze jende importantia dauen hemen, zenbat lan indan. 1000 esker danei, Mil esker danei. Ne arrezazio horretik itxingot. Eskertzeko da, Eta, bueno, bakoitzak belaunaldi edo aldi bakoitzeko protagonistek, eta gure kasuan orokorrian komunidadeak, eta gero ja bereziki gure ordezkarixak kontseilu errektoren eta zuzendaritzetan, papel importantea duki egiteko, eta danoi dagokigu bai laguntzia, organoei eta aurrera egiten da. Orduan, bueno, uste badukugula bakoitzak zeregina eta motibuak aurrera jarraitzeko. Besterik, beste galderarik, han atzekaldian baten bat, Iñaki, ez? Bueno,
bertan itxiko, 7:08, ordu ederra, kanpora irten, trago bat hartu, eta goiz etxera erretiretako.